Honaino heldu bazara, bertokoa gustuko duzunaren seinale da. Beraz, istorio bat kontatuko dizugu. Istorio honetan, pertsonak dira protagonista. Gure abeltzainak. Abeltzain hauen lanari esker, gure behi guztiak eta gure idiak. Era natural batean elikatu eta hazten dira. Horrela, txuleta osasuntsuagoa lortzen dugu. Txuleta hau, gure sukaldari bikainen eskuetatik igaro ostean, zuregana helduko da, ahaztuko ez duzun esperientzia bat bizitzeko. Baina batez ere, hau, konpromezua eta kontsumo arduratsuari buruzko istorio bat da. Eta zu ere parte zara. Eskerrik asko.